garen urta behinat, eta gatoz apur bat bigarren batxegoko ordezkari moruan, eta saltzera gaur dagoela azkena agurra edo azken maskarisa. Azkaldu behar danok batera, Gaztelupekoak eta Almenekuak, eta danok juntetako eta kogoratzeko apur bat zer izen dien bi urte honek, eta bukatzeko ondo dana azterketa. Ze gaurrekio azkenen azterketia, eta honekin bukatzen doia abizmendin gure zikloa momentuz, bigarren batxergoan. Eta hori, momentu honak eta txarrak egon diez, txarrak azterketak eta estresak intaola, baina ona bebai azkenian hemen pasatu izagolako gure bizitzako momentu pila bat, eta hori horregarri polita da. Horregarri asko die, eta gaur elkartzen gare egun da betatiku ikasle, eta gero azkaldu ez dien, dano batera, jungo gare poteuen eta ondo pasetan, oso politxa izen da gana, horreimen onak eizen bat, txarren gainetik, eta hori, ospatzera. Engortian bai eukideuen ikasbidea izenan guzti dut azlezina, ze pasado oso ondo, oso momentu puntazo bat izena ikasbidea.